Autodeterminazio eskubidea horre onda harrapatua, gatazka luze baten lokatzetan, eta beraz, lehen da bizi lan bat dago eskubide hori garbitzen, eta ez aurkezten gatazkarako arrazoi bezala edo gatazka baten elementu bezala. Eskubide bat dala ulertzen dugu, eta ez dala esaterako ba, aldarrikapen abertzale bat, ez da? Autodeterminazio eskubidearen irudia pixka distorsionatu da dago zentzu hortan. Guk ulertzen dugu, espainolek ere badutela autodeterminatzeko eskubidea, ez da? Esku bakarrik. Orduan beraiek ukatzen badute hori, beraien buruari ere ukatzen diote, ezta? Hortarako pelikulan eta nazien munduak hartzen duna da Eskoziaren eredua. Oso eredu interesgarria, ba Espainiakua baino demokrazia garatuagoa den duen herri baten eredua, ezta? Han unionistek eta konservadoreek ez dute inundik inora zalantzan jartzen erabakitze eskubidea. Eta kasu honetan Britania Handiak ere onartu egin du. Azkenean da demokrazia gehiago. Eta nola ukatu daiteke demokrazia gehiago. Eta zertarako eta persona bati, gizakiari ukatzeko munduan zer izan nahi duen erabakitzeko aukera, ez da? Da, hain absurdoa da, ez da? Baina hori da hemen gertatzen den drama, ez da? Denbora gutxiko kontua da, denek itzein behar izango dutena horri buruz, eta posizio bat hartu. Eta Eskozian aplikatzen den momentuan bi urte barru erabakitze eskubidea, oso zaila izango da, askoz urte gehiago ezingo diote utzi jarrera intransigenteari, ez da, hemengo gobernuek.